Erakusketa honen bidez, errepasatzen da Don Herberten ibilbidea, baina ez artista bezala, baizik eta maisu litografo bezala. Eta pixkat, aitzakia da, beak izan zuen rola artelekun, izane 1987tik 2014 urte bitarte, han izan zen maisu litografoa eta beak abian jarri zituen litografia tailerrak. Beste gauza polit eta metaforiko bat da erakusketaren izena bera. Erakusketaren izena da Don Herberten eskutik. Eta honek esan nahi du hain zuzen, bere eskuetatik pasaziala hainbat eta hainbat pertsona eta hainbat litografi, eta horietako muestra txiki bat da hemen jasotzen dena. Erakusketa honetara sarbidea izan daiteke bi pasillo desberdinetatik, eta pasilloietako batean pixkat, erakutsi nahi izan da bere figura, ez? Oso figura maitatu askoentzako, baina oso izaera berezikoa baita ere, baina kontraesan handikoa, ze oso lan egiteko era kirurgikoak zeuzkan, oso metodikoa zen bere prozesuetan, rutinak bizitzea gustatzen zitzaizkion, eta pasillo honetan izan ere rutina eta liturgia protokolario horiek jaso nahi izan ditugu elementu oso txikiekin, ez? Dago bere silloia, artelekun beti iristezanean esertzezan silloia, beak zauzkan ohitura batzuk egunero protokolizatuak, irakurri egitezun periodikoa, hemen ere badago periodiko bat, eta puroa erretzezun, ez? Eta pasillo honetan ere ikusi daitezke batetik bideo bat, bere rutina eta protokoloi buruzko bideo bat, eta bestetik Nagelek egin zion oso litografia polit bat, bea aho zabalik dago eta bere ahotik hitz bat ateratzen da, ez da ondo irakurtzen, baina askok diote hitz itsusi asko esateko ohitura zaukala, eta ematen du antza hemendik ateratzen dena horrelako zerbait dela. Erdian kokatuta egongo litzake bere tailerraren errepresentazio teatralizatu bat, ez? Familiarekin hitz egin genuenean, familiak esaten zigun beretzako bere ibilbide honetan edo bere bizitzan tailerrak izan ziala oso garrantzitsuak, bai profesionalki garatzeko, baina batez ere pertsonalki eman ziotela bizitza, ez? Bihotz zabaltasunez ere ikasi eta irakasten zuen tailer horretan, eta zenbat gauza partekatzen zituen handik pasatziren pertsonekin, ez? Horregatik, erakusketan tailerra dago kokatuta justu erdi-erdian. Paretetan daude 80 lan, 30 urte horietan pasaziren pertsona desberdinen lan aukeraketa batzuk egin dira, eta jarri dira zuzenean hormetan erantsiak, izan ere beak horrela edukitzen zitulako bere tailerrean. Eta baita ere dago bere torkuloaren irudi bat, horma batean proiektatuta. Hau polita da ere anekdota bezala egun bere ikasle eta laguntzaile izandako Iñaki Rifaterrak bere torkulo originala erabiltzen jarraitzen du ere erakusteko, ez? Bere legatu bat bezala gelditu da bere torkuloa, bere makina, eta erabiltzen da esteian dago egun. Eta gero, Don Herberten torkulo propioa, berea, ez artelekukoa baizik eta berea, Arantxa Gabinoren tailerrean dago, eta Arantxa Gabino ere izan zen beste laguntzaile bat, beste etapa batean izandakoa, eta baita ere tailerretatik pasatzen beste emakume bat. Aipatu behar dut, erakusketako obra guztiak, bai tailerrean dauden lanak eta baita beste guztiak, gordailutik atera ditugula. Gordailu da Gipuzkoarron ondarearen deposito bat, Aldundiarena, eta bertan justu erakusketa montatzen ari ginen momentu berean, ematen izan artelekuko paperean dagoen obra guztia zabaltzeko prozesua, identifikatzeko prozesua eta restauratzeko prozesua. Orduan, anekdota bezala batera egin da aukeraketa eta obra irikitze eta zabaltze prozesu hori. Eta hemen dauden lan guztiak handik atera ditugu. Bihotzetik
Alde batera eta bestera, bi pasabide irikitzen ditugu. Batetik, lehenengo pasabidean oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun ere errekonozimendu bat egitea, Don ona 80. hamarkadan iristen denean, beak ikusten du litografia ez dagoela edo ez duela okupatzen alegia, beste disiplina artistikoek okupatzen duten lekua. Orduan, bere garaian, Mariano Arzuaga zegoen kolaboratzaile bezala eta laguntzaile bezala, eta esaten dio, Mariano, zergaitik ez dugu egiten litografiaren inguruan eta are gehiago, obra seriatuaren inguruan erretrospektiba bat, eta ez artelekun, arteleku azkenean Loiolan zegoen, zentrutik kanpo, jende oso gutxik ezagutzen zuen, Santelmo museoan zergaitik ez dugu egiten, Orduan, Mariano Arzuagak hartzen du erronka hori, eta bere proiektua zen okugrafen pixkat oinarrituta, Bienal erara antolatzen den beste proiektu ambiziosoago bat antolatzen du, eta proiektu horren lehenengo zati hortan izango litzake hori. Lehenengo aldiz Euskal Herrian, Espainian eta hemen Donostian egiten den erretrospektiba litografikoa. Bigarren periodo bat, bigarren garai bat dago Bienal hortan, non jauzia egiten da maila internazionalera, eta hirugarren garai batean egiten da, okografek hartzen du nolabait esateko bere nortasun propioa, eta gehiago gelditzen da serigrafiaren munduan, eta mensai, pixkat grafika, mensaia eta espazio publikoa lantzearen mundu hortan. Garrantzitsua da aipatzea, 89an egiten den litografiaren erakusketa honen ondorioz, Artalekuri ematen zaiola Kalkografia Nazional saria. Garai hortan bakarrik beste zentru batek daukan saria da, oso sari esanguratsua, eta Don Herberten iniziatibani esker emandako errekonozimendu bat da, eta aipatu beharrekoa. Lehenengo momentu honetan, okugrafen lehenengo momentu honetan, hau da, 2000 urtean, koinziditzen dula Edu Lopezen enkargu, edo Don Herbert Edu Lopezi egiten dion enkargu batekin, bat egiten du, eta Desole liburu artista garatzen da momentu honetan. Guk barneratu dugu Desole liburua, Koldo Mitxelena kulturuneko ondo propioen parte delako, eta justu izan ere momentu honetan enkargu bezala egiten zaiolako, baina bai, oso obra polita da, 8 lamina litografiko ditu eta testu batek akonpainatzen duen obra da, eta izotza eta otso baten arteko ibilbide bati buruz egiten duen liburua da, eta pixka metafora da baita ere Don Herberten pertsonarekin. Bigarren artista liburu bat barne hartuta dago ere erakusketa honetan. Artista liburu hori ere Koldo Mitxelena kulturuneko ondoetatik ekarrita dago, hartuta dago, eta da artista biluzia, el artista desnudo. Oso polita da liburu hau metafora bezala, ze 2005 urtean Don Herberrek erronka bat luzatzen die Gipuzkoako 22 artista desberdinei, eta tinta batean litografia bat egiteko eskatzen die. Zergaitik izena du el artista desnudo, izan ere jende asko uste du litografiaren zailtasuna kolore desberdinetan egitean datzala, eta justu aurkakoa da. Don Herbertek esatezun litografiaren zailtasunik handiena dela kolore batean, beltzean, tinta batean estanpatzea, eta momentu hontan gelditze zehala nolabait biluzik zure teknikaren aurrean. Horregatik erronka hau botatzen die 22 artistei, eta pasillo baten bukaeran ikusten ditugu emaitzak, erronka horren emaitzak. Litografia hauekin batera ere Bernardo Atxagak idazten du testu bat, garai honetan Atxaga Estatu Batuetan dago,
Eta pixkat polita da ideia Atxaga eta Herberten aldeko paralelismo hori, ez? Herbert da Estatu Batuetako Detroiten jaiotako artista bat, eta bera Euskal Herrian dago erronka hau Atxagari botatzen dionean. Ibilbidea bukatzeko, iristen gara galeria itxurako pasabide batetara, eta galeria hau dago obra litografiko enmarkatuaz josia ere. Galeria honetan ikusi daitezke oso artista esanguratsuak, Isabel Bakedano, Michio Miura. Aipatu behar da, beak deitze zituen artista guztik parte hartzen zutela berarekin egiteko edozertan, eta kanpoko artista askok jotze zutela beregana estanpazioak egiteko. Honek esan nahi du ere oso esanguratsua zala eta errekonozimendu handiko figura bat zala, naiz eta pertsonalki amodio gorroto sentsazio hauek ere jasotzen ematen zituen. Pasillo hontan, edo pasillo honek balio digu ere ulertzeko artelekun tailerretaz gain ere bazegoela produkzio eta koprodukzio ildoak lantzen zirela. Hau da, hobeto ulertzeko. Izan zitekeen artistak joatea artelekura eta eskatzea ekoizpen bereziak, litografia ekoizpenak, eta orduan erabiltzen zituzten arteleku zituen errekurtsoak, edo arteleku botatzen zituen enkarguak artista desberdinei, eta orduan ekoizten ziran artelekun litografiak. Honen trukean eta akordio bereziak zeudelako, artelekun gelditzen ziren litografia seriearen parte batzuk edo parteak gelditzen ziren. Eta horri esker gaur egun dauzkagu hainbeste obra gordailun. Pasillo hontan dauden obra batzuk jaso dira litografiaren 10 urteak edo 10 años de litografia publikazioan, eta hor ikusteko aukera dago ere. Aipatu, pasillo honetan ere badagoela Don Herberten obra bat, berea dena, eta Schlecherren beste bat. Eta Schlecherren obra honek gainera ondoan dauka plantxa bat, ikusi daiteke plantxa bat. Ulertzeko hobeto ere, litografiaren prozesuan, nola plantxa eta azken emaitzaren arteko elkarrizketa bat dago, edo prozesua pixka bat gerturatzeko. Eta plantxa honetan izan ere ikusi daitezke atz markak, eta ulertu daiteke atzaren presio desberdina egiteko garaian gelditzen den tintaren marka hori. Omenaldi txiki bat egin nahi genion ere bestera batera, eta zan pixka bat jarraipena eginez bere litografian egindako ekarpenei, eta oso didaktikari dedikaturiko espazio txiki bat sortuz. Horrela, 4 bitrina txiki jarri ditugu pasillo batean, eta bertan barneratu ditugu Don Herberten prozesu desberdinen parteak. Azkenean ez dira prozesu itxiak, baina bai ikusleak identifikatu dezake oso ondo prozesu batek nola irikitzen duen bestea, edo ze konexio dauden prozesu ezberdinen artean, eta baita ere litografia egiteko ze prozesu eman behar dan. Ze hartu ginean oso hizkuntza arrotza dela eta jendeak ez duela ezagutzen. Don Herbert Donostira etorri aurretik Madrildik pasatzen da, eta bertan parte hartzen du Grupo 15. Grupo 15 izan zen 70. hamarkadan, 71an izan ere eratzen den, frankismo garaian eratzen den talde bat, eta bertan oso artista esanguratsuak zeuden. Don Herbert Espainiara datorrenean Madrilera dator ezagututa grupo horren, talde horren existentzia, 74. urtean barneratzen da, eta artelekura etorri baino lehen beak han egin zuen lana. Horregatik ere artelekutik deitzen zaio han dagoelako momentu horretan, eta han artista askorekin lana egiten duelako.